Kopan. Ondo merezita bai, Sito Alonsoren taldea, errege kopa honetako final laurdenetan Unicajaren kontra izango da lehenengo partidua. Unicajak egia esan Malagan egurra eman zion, baina ordutik hona gauzak asko aldatu dira. Besteak beste Bertans badago gaur jokatzeko moduan eta hasierako bostekoan izango da hori. Eta ez hori bakarrik, baizik eta Bilbao Basketeko jokalariak veteranoak batez ere oso lehiakorrak dira eta honelako partiduak gusto. Irabazitakoa da Galiziakoa, Bilbao Basketen jokatutakoa ere bai, bide batez. Baita Basilei Adiz eta Germán Gabriel ere. Dena prest beraz, gaurko partidua hasteko hemen Gran Canaria arenan Las Palmasen errege kopako lehenengo partidua euskal talde batentzat, Bilbao Basketentzat. Baloia gora. Eta lehenengo erasoa berdea izango da. Lehenengo erasoa Unicajakoek egingo dute. Coulomb, Markovicen defentsan, Green, Tulson, bertan sekartuko du Tulson, Suarez eginda Mumbrú, eta gero Todorovic, Vázquez eta Herbel Green, horretxek dira bikoak, espero zen bezala, Greenek urrunekoa, ez da sartu, errebote itxi beharra dago, ondo, eraso errebotean, badakizue eta Unicaja, Europan dagoen talderik onenetarikoa baita. Mumbrú, erlojuari kronoari begira. Suarezen kontra, posteatu, buelta erdia eman, horreztago biderik, atzeratza gorputza. Errebotea Marko Todorovicek, atera egin beharko du baloia, Bertans. Begira ba, lehenengo eraso errebotea, Marko Todorovicek jaso du. Coulomb, ez dauka sartzeko modurik. Berriro Bertansek, irukoa da, ez. Errebotea Mumbruk ikutu. Baita Coulombek ere, zapaldu egin omen du. Erdi-erdiko marra hori. Lehenengo erasoetan ez zin asmatu, Josan. Bai, bueno, Unicajak badakizu ez, normalean defensa gogorra erabiltzen du, baina, bueno, beste aldean ikusi dugu zentzudun jokatzen erasoan Bilbao Basket eta ez hori bakarrik, defensan ere nahiko txukun eta nahiko gogor, ez, tenkatuta hasi du Bilbao Basketek bere defensarekin eta zentasunak izango ditu Unicajak. Markovicek orain, sarrera, keinua, Green bakarrik iruko egiteko, hau bai, hau sartu eginda. Eta Herbeli kontu ibiltzeko. Herbel lurrean ikusi dugu, Herbel oso lehiakorra da. Lehenengo irukoa sartu du, Unicajak 3 eta huts beraz. Gogoan izan, Bartzelonak irabaz egin diola Valentziari lehenengo partiduan, beraz final aurrekoetan bada Barça zai. Gaur hemen Unicaja eta Bilbao Basketen arteko partidua zeinek irabaziko duen, talde horre jokatuko du Barçaren kontra final aurrekoetan. Coulomb eta Herbel. Coulomb, Marko Todorovic goian laguntzen. Keinua, Herbel. Pertsonala egin diote Todorovic'i, pertsonala Markovicek egin du. Hor noski txikiagoa geldituta zegoen antolatzailea, zegoen pivotarekin geldituta eta. Bai, sisteman bidez, ez, hor Serbiarra oso jokalari altua da, ez, antolatzailea, metro bat eta 97 zentimetro, baina hala ere desoreka nabarmena zegoen eta ondo aprobetxatu dute hor sisteman bidez falta teatzeko. Herbelen pertsonala. Herbelek pertsonala egin dio Greeni, ikusi egin dute epaileek eta zigortu ere bai. Hor da, Green eta Herbel, bata besteari mokoka lehenengo minutu hauetan legea ezarri nahirik seguruenik. Suarez, irukoa da, garbia, liberatua, ez da sartuko, errebotea, Herbelek eskuetan, ondo. Coulomb, oraingo zerasoan ezin, gaur zuriz ari diren beltzezko gizonek. Todorovic orain bai, ederki, oso ondo, Marko Todorovicek egin du Bilbao Basketen lehenengo saskiratzea, taulan lagunduta. Bai, urduritasunik gabe, ez, Todorovic jokalari gaztea da, baino eskarmentu hondiko jokalaria da, ez, badakigu bea ere askotan egon da Barcelonaren aulkian, horrelako partida gogorretan eta hemen nahiko lasai jokatu du. Bai, egia esan, Marko Todorovicek erre kopa tira azita dauka, ere bai. Mumbrú.
Kolom ikusi du bakarrik, irukoa da, sartu eginda, barrura iru. Ino Kolom. Aurretik Bilbao Basket beraz, 3-5 momentu honetan. Suarez bidea zabaldu nahi, Green bakarrik zegoen. Errebotea Mumbruk. Azkar jokatu nahi du Herbelekin. Atzean da Bertans, ez du irukorik egin nahi. Ez da presarik. Ez da presarik, beraz berriro 5-5 kontra. Egiteko sistema, Sito Alonsok. Bertans, Coulomb, irukoa da. Hau ez, errebotea Fran Vázquezek. Alde batetik zein bestetik, Coulomb iruko jaurtiketak eginez orain arte. Bai, Markovicek flotatu egiten dio Kolomi eta hor Kino Kolomek aukera badauka, saskira begiratzeko. Egia da, bere eunekoak ez direla oberenak, agian horregatikan flotatzen dio pixka bat, edo, probatzeko, edo Markovicek ere askotan urruti xamar defenditzen dulako. Tulsonek ipiniko du baloia jokoan, Markovic. Ez dago hor biderik, ondo itxidio eta Kolomek. Bestaldetik ere ez, behan egindako pertsonala dela. Kolomena izango da. Bai, Kolomena da. Hori da. Baina behan egindakoa da, ez dago jaurtiketarik. Hori izan da pertsonala. Tulson eta Markovic. Vázquez goian laguntzen. 8 segundu. Green aurkitu du. Markovicek oso urrunekoa, garbi. Sartu egin du irukoa, Markovicek. Hori ia 8 metrotatik egindakoa zen, baina barrura. Herbel, bigizon oso goian presioa egitera. Unikajak, Josan. Bai, ohikoa du, bere defensa aurreratzen du, hor kanpoko lerro hori ere presionatu egiten du, eta hor zailtasunak izaten ditu aurkariak ondo mugitzeko baloia, Hor patxadaz jokatu behar du, eta ez hori bakarrik zentzu du, askotan hain kanpoan egiten bada presioa aukera izaten duzu buruz jokatzeko, laguntzako oso urruti da delako, eta ondo aprobetxatu ditun bere aukerak Bilbao Basketek. Bai, lehenengo pase hori apur bat zaildu, ez da? Aurkariari hori nahiko du. Segundu batzuk agurtzeko, bai. Eta gero, prezipitazio pixkat erabiltzeko. Herbel, Bertans dauka laguntzeko. 7 segundu. Herbel berriro ere iritsi da Todorovicen eskuetara baloia. Suarezen kontra. 2 segundu. Bertansek irukoa! Ez! Errebotea ala ere Todorovicek. Aurkitu du Herbel. Ez dago hor lekurik. Todorovic, Bertans berriro ere irukoa egiteko. Orain bai! Garbi, bete-betean. Bertans! Hau zartari da jokatzen Bilbao Basket, Ikusten ari gera, ez daukala bildurrik eta aurre egiteko prest dagoela. Hasieratik. Granger dago orain, joku antolatzen Unikajakoentzat. Tulsonek urrunekoa. Ez, errebotea ondo itxi. Mumbruk, azkar jokatu nahi du orain Bilbao Basketek. Ez, kokatu dira dagoeneko Unikajakoak, Coulomb. Herbel, barruan da Todorovic. Ez du pasea ikusten oraindik. Beraz antolatzaileari berriro. 7 segundu. Bertans. Mumbruk oso urrunekoa. Barrura! Hau bai, etxetik sartutako. Irukoa, Alex Mumbruk, kapitaina. Suarez erneatuta, bere ardura da, Mumbruk zaintzea. Mumbruk bere leku kutxunetikan egindu jaurtiketa hori. Saiatu dira, Todorovic bilatzen, desoreka bat zegolako, baina hala ere hobeto bukatu da jokaldia. Erantzuna orain Grangerrek. Kolonen defensa oso biguna urrutu xamar zegoen bai. Oraingoz iruko sartu dituzte Unikajak eta Bilbao Basketek. 9-11, aurretik da Bilboko taldea. Herbel barruan da, Mumbruk ona! Atzekaldeko atetik sartuta Mumbruk, Herbel eta Mumbruk. Hau bai bikoa, lagunak kantxan da baita kanporan ere. Kantxatik kanpo ere. Granger, oitik orain, Bere ala ikusi du Grangerrek Vázquezek jarraipena egingo ziola. Eta
Uztaiaren gainekaldetik jokatu du orain Vázquezek. Gustoko du hori, Galiziarrak. Bai, askotan egiten dute jokaldia, ez? Badirudi Vázquez blokeo bat jartzea dijoala, gero erritmo aldaketa egiten du eta bizkarra rapatzen dio, ez? Blokeo bat prestatzen diote eta hor antolatzaileak beti dauka aukera, Vázquezi baloia jartzeko eskuartean. Bertan Suarezekin gelitu da eta pertsonala egin du Letoniakoak. Letoniako zuzuriak aldaketak. Grangerrek lehen Markovicen lekua hartu du, orain pibota ere aldatu egingo du. 4 eta 5 aldatuko ditu orain Plazak. Golubovic kantxara. Eta baita Will Thomas ere. Bilbao Basketen, Raul López jokua antolatzera. Urragi ere jokoan da. Tulson, Golubovic, Grangerrek irukoa. Baita hau ere. Garbi eta bete-betean. Berriz, bigarrena dut jarraian. Uruguaiko antolatzaileak. Egia esan, segulako partiduak egiten ari da aspaldian. Eta puntuak sartzen ere bai. Raul López. Bertan sekirukoa. Hau ez. Egin ari dira, Bederatzigarren irukoa da, oker ezpanago. Baloia lapurtu dute, zuriek, bilbotarrek, Raul López, Grangerren kontra, bera bakarrik. Hor ez dauka irtetzerik, ez zeukan lagunik irteteko. Zulo-zuloan gelditu da, eta irekita zituen lagunak, baina urruntxo. Bai, ez zeukan beharrik, ez, hain azkar joateko, ez, Azkiaren begira, bai bakarrik iritsi da, eta hor laguntzarik ez zeukan. Ondo defensan orain Mumbrú, baloia lapurtu da, Tulsonen kontra dago. Baina Golubovic laguntzera etorri da. Raul eta Urragi. Raul berriro ere. Raulek oso ona. Asistentzia Todorovici, 14 ditu Unikajak, Bilbao Basketek 15, Utsartea. 14 ditu Unikajak, 15, Bilbao Basketek. Ez dakit, Josean, zuk esango didazu, Sito Alonsoren Utsarteko hitzak entzuten dira? Nik ez ditut entzun, ez dut izan aukerarik. Saiatu naiz, haua ea lortzen duen irakurtzen. Bai, hemen egia esan, 10.000 lagun daude. Burrun bagalanta, Gran Canaria arena honetan sekulako burrunda da, eta hemen nik behintzat ez dut entzuten. Baina 14 eta 15 aurreti da Bilbao Basket, puntu bakoitik. Bertan zere Tulsoni lanak errazteko asmorik ez behintzat, zailtzeko aleginean goraino. Eta kontuz, Kuzmiskaz da kantxan orain eta. Lehenengo alegina du. Marko Kitxidio bidea, berriro. Zapaldu egin du. Lituaniarrak, zapatilakin. Alboko marra, beraz baloia erasoan orain berriro ere zuria izango da, Bilbao Basketentzat izango da. Eta Bilbao Basket kantuak hemen, kantxan. Raul López, Grangerren kontra. Ragi. Eta kebote biribila entzuten da orain hemen. Gran Canaria, iruko Aurragik, ez. Ustela gainera. Oso behartua zen, behar bada, Thomas gain-gainean zeukalako, orain azkar jokatu nahi du Unikajak. Tulson, hone bai, erantzuna bai. Zer den, irukoan huts egin, eta gero hutsak, egindako kaleak gero zigortu egiten ditu Unikajak. Bai, askotan iruko jaurtiketak espaldimena sartzen, auker izaten da, ez, kontraerosio bat antolatzeko, eta hori gertatu da. Oraingoan ere, Raul Lópezek alegina egin du irukoa, bikoak 11 egin ditu Bilbao Basketek, 15 egin ditu irukoak orain arte. Tulson. Pertsonala Marko Todorovicek. Lurrera joan da hor. Kuzminskaz. Pertsonala Marko Todorovicena da eta aldaketa. Bertans. Jezarlekura. Kantxara berriz Andiusic. Eta Dejan Todorovic ere prest dago Mumbruri atseden emateko. Titularren puntuei begiratu ezkero, 15 egin ditu Bilbao Basketek eta 11 Unikajak. Eta beraz, itxuraz, Josean, Sitok pentsatu du, hasierako bostekoko jendeak behar duela arnasa apur bat. Bai, partida oso gogorra izango da, ez? Fisiko aldetikan badakigu nolako zerrenda daukan, ez? Nolako plantilla daukan Joan Plazak.
hasi da, hasieratik gaineaz mugitzen, errotazioak egiten, eta horrek nekea somatzen du beste aldean beste inbesten beharko du, ez? Sito Alonsok bestera zailtasunak izango ditu, ondo iristeko, ez? Partidaren bukaerara. Dutxartea da berriro ere kantxan, 19 eta 15, lau goitik dago Unicaja, hause da diferentziarik handiena Unicajaran alde. Basilei Adiz ikusi dugu hor, Basilei Adiz, 31 puntu egindakoa da Bilbao Basketekin Errege Kopan. Entzun dezagun ba plaza. Minutua eskas partiduaren lehenengo laurdena bukatzeko, 19 eta 15, orain arte datuei begiratu ezkero behintzat, Granger da onena Unicajan, 7ko balorazioa, 6 puntu egin ditu, eta Marko Todorovicek ere 7ko balorazioa dauka Bilbao Basketen, 4 puntu egin ditu, eta erreboteak ere 2 jasota, asistentzia bat ere eman du. Baina, deigarria egiten zait, 3ko jaurtiketen kopurua. Bai. Zenbakia galanta da, ez? Bueno, agian Unicajak ere behartzen du, ez? 3koak bilatzea sarritan, ikusita nolako indarra daukan barrukaldean. Ona, hor! Raul López eta Todorovicen arteko jokoa, 17. puntua Bilbotarrentzat. Beste bilabetza izango dira. Oraindik, lehenengo laurden honetan, Granger. Tomasen bila aurkitu du, 6 segundu ditu Uruguaikoak, barrurantzako sarrera eta pertsonala eman diote. Eman diote pertsonala, bai. Itxura batean Roagik egin du. Bai, aldaketa bat izan da. Ez dira konforme. Eskuak erabili ditu eta hor alboaka defenditzeko zaitasunak ditu, ez? Eta hor Grangerrek ikusi du aukera, ez? Bere aurka jokatzeko. Baloia ikutu du, sarri egiten du gainera hori. Bai. Grangerrek badaki, jaurtiketa dauka alde batetik, azken segundu horiek kudeatzeko eta sarrera ere aparta dauka, atletikoa da. Jokalaria oso. Biak sartu ditu, Grangerrek 13 segundu oraindik. Andiusicek baloia eskutan. Jokaldia agindu, Bikeko magoak, lasai egoteko. Berak nahi dituen moduan, jokalariak ipini daitezela ez. Ez, horre punteatu egin diote, Marko Todorovic gora begira zegoen. Horrela bukatu da lehenengo laurdena, 21 Unicajak, Bilbao Basketek 17. Unicajak 21, Bilbao Basketek 17. Lau behetik lehenengo laurdena bukatu denean, baina itxura ona eman du. Orain arte Bilbao Basketek aserako minutu hauetan gogoan izan, esate baterako. Ligan, 86-74 bukatu zela partidua eta orduan lehiakorri izatea kosta egin zitzaion. Egia esan Malagan Bilbao Basketik. Gaur ez, gaur ondo ari dira jokatzen orain arte, baina noski, Unicaja handi bat dute aurrean favoritoa, askorentzat ligako liderra delako besteak beste. Josean. Bai, hasierako bostekoarekin gaineaz ikusi dugu, ez? Bilbao Basket ondo defenditu dela. Baina gero aldaketak hasi ondoren, Raul Lópezekin eta Guragirekin beherak adagin du, Andiusicek ere zailtasuna ditu, ez? Gogor defenditzeko. Hori eskatzen die Sito Alonsok, hori ez da gertatu eta aukerak izan ditu hor Unicajak ondo baliatzeko bere aukerak. Hau da hau. Bai. Baloia jokoan ipini behar laurdena hasteko eta Sito Alonso besoak gurutzatu bularrean. Eta Dejan Todorovicek berak ere bere buruari klak egin dio, baina Sitok askotan esaten du, hutsak egin behar dira. Urrengo jokaldian aztu egin behar da, huts hori eta berriro eutsi. Basilei Adiz, 3 urte eman zituen Bilbon. Orain Unicajan dago. Tomas, jaurtiketa, ez, bai ba, garbi. Ez ezkoa iruditu zailenengo, baina bai. Horre loratu gabea zen, baina sartu egin da. Garbi gainera. Andiusic,
Golubovic dauka. Williams. Ez dela eman egingo zioten ba, Begira ba, Williams. Lehenengo laurdenean ez da agertu eta orain Sito Alonsok eman dio aukera. Hala ere nola defenditzen duen Unikajak. Unikaja ikusten du, aukera baloia daukan gizonak asko sufritzen du, bi eta bateko defensa egiten diote, barnekaldia bilatzen badu, botean baldin badabil, eta horrek asko zailtzen du, bildurtu egiten du, hor erasotzailea eta pase baten bila azkar joan da, eta bueno, nola edo hala, aurkitu du Latavius, desorekatu egin dute, baina hala ere patxada gehiagorekin jogatu behar du Bilbao Basketek erasoan. Bilbao Basketeko zaleek badakiten noski, baina gogoan izan, Germán Gabriel orantxe arte Bilbao Basketeko jokalaria izan dela, entrenamendu guztietan egon dela, beraz sistemak eta denak ezagutuko ditu. Hori ere, behar bada plazarentzat lagungarri izan zitekeen. Basilei Adisek utz egin du, bere lehenengo aleginean. Ez da hila esnatu gaur, Antiusic. Ona sarrera, ona! Gogor, burua makurtu, baloia gorde, eta taulan lagunduta, 21. puntua Bilbao Basketek. Basilei Adis eta Granger. Kuzminskas, deian dago orain bera defendatzen, eta Herbelek dauka Thomas defendatzeko lana, ez dela balekoa eta Williamsen uste dut izan dela. Raul Lopezek jaso du eskua, baina Irukoa da. Jaurtik eta 26. puntua. Irutik iru, Grangerrek. Bai, 26 eta 21. Ordu Dejanek aukera. Hau ez. Williamsek ezin errebotea jaso, badoa Granger. Eta Dejan Todorovicek pertsonala egin behar. 12. Bider jaurtidu bikoetan, 19 bider jaurtidu hirukoetan Bilbao Basketek. Granger ez, errebotea Williamsek. Orain Raul Lopez da erasoan jokatu nahi duena. Herbel, ez da Herbelek ere. Ez da gita. Askotxo ez diren, baina 23 da, oraingoz Bilbao Basketentzat bataz bestekoa. 23 berriz. Hoi da. 10-6 berriz. Unikajak. Ondo Dejanek baloia lapurtu. Antiusic, Williams, goiti jokatuko aldu. Hirukoa ez, oso laburra Antiusicen jaurtiketa hori. Azkar jokatu nahi zuen, egia da Williams bazeukala, ondo Antiusic. Joan egingo da, pertsonala egin dio. Thomasek pertsonala egin dio Antiusici. Eta naiz eta erasoan asmatu ez. Gero defentsan berriro esku azkarrak. Eta ondo bere lanean Antiusic. Aldaketak berriz ere. Munbru jokora. Eta Herbel atzeen hartzera. Beraz orain Munbru lau moduan izango da. Williams eta Munbru izango dira orain handiak. Raul Lopez, Antiusic eta Dejan. Kanpokaldeko hirurak. Raul. Bera sartuko alda barruraino. Ez du aurkitu Williams. Behar bezala edo ez dira konpondu. Elkar konpondu. Granger, hirukoa da. Hau ez. Eskerrak, errebotea Williamsek, ondo. Antolatzailea aurkitu du Raul Lopez. Bostekoa da diferentzia, bost behetik Bilbao Basket, Raul. Hirukoa. Ez da hau ere. Errebotea Kuzminskasek. Ba, ikusita nola ari den jokatzen Bilbao Basket, ez da inbesteko aldea, ez? Suerte apur bat falta zaio, egia da. Erabaki oso zuzenak ez ditula hartzen orain arte, ez? Bilbao Basketek laurden hontan, hiruko saiakera gehiegi ari da egiten, erreboterik gabe. Eta hor zerbait patxada gehiago erabili ondoren, nik uste dut produkzio aldetikan zerbait gehiago lortzeko aukera badaukala. Kuzminskasek sartu du orain. Hirukoa.
Dejan eta Raul López. 8 goiti dago orain Unicaja. Ez da hau ere. Jaurti adiri da, kanpotik, jaurti irukoetan. Eta agindua izango da noski. Baina orain arte behintzat, ez dute asmatzen. Mumbrú, Germán Gabrielen kontra. Txapela, aparta ipini dior Williamsek, Germán Gabrieli. Raul. Mumbrú, Antiusic eta Dejan. Ez du orain Dejanek jaurti nahi, Vázquezek egin dio pertsonala. Ondo irakurri du, Hor Dejan Todorovicek ikusita nolako aldaketa izan da, Fran Vázquez beharekin gelditu da, beha baino motelagoa da, kanpo kaldean defenditzeko eta buruz jokatzeko aukera izan du. Dotorea txapela. Bai gero. Hori da hori jauzia, hori da hori taimina. Germán Gabrielek behar badetzuen espero, pentsatuko zuen. Mumbrú utzi diat kanpoan, atzean, begira. Kolom da berriro ere, joko antolatzen, pertsonala egin diote. Antiusicik, Kuzminskasek. Amaseitik 3. Irukoetan Bilbao Basketek, 12tik 7 berriz, Unicajak. Orain arte behintzat, diferentzia bat hortxe dago. Bai, alde nabarmena. Kulom, bera bakarrik, baina basket handia da noski, kanpokaldea, Mumbrú, irukoa da baita hau ere. Ondo, iru, Alex Mumbrú, kapitaina. Bere bigarrena da, 4-2. Basileiadis. Kuzminskas defendatzen Antiusic. Berriz ere Williamseko txapela ipinita zeukan, lenguaren oso antzekoa, baina lehenago Antiusici pertsonala adierazi diot. Bai, beti dago ondo kokatuta, Saskiaren inguruan baldin badabil Williams laguntza eskaintzeko beti pres dago. Eta hemen ikusteko aukera daukagu. Ikusi da, ezta? Erne zegoela, bai. Nola zegoen, hori da, nola zegoen atzera begira, eta ikusi duenean gainditu duela Antiusic, joan da, baina ordurako pertsonala. Germán Gabriel, Marko Todoroviczekin orain. Bera bakarri joango alda. Vázquezi utzi. Atzekaldean ikutu duela, ezta? Bai. Ondo defensan Bilbao Basket, Hori da, oso ondo itxi diote bidea horrer Germán Gabrieli, ezkerrez boteak emanez hurbildu nahi izan da. Uztai ingurura, 5-betik Bilbao Basket, 4:54, partiduaren lehenengo zatia bukatzeko. Bertan, zeta Kolom. Ea ba, beste erritmoa tipintzeko gauza den Kolom, berak. Williamsi, etzen erraza hori, Todorovicek bai, ondo. Ea ba, Williams eta Todoroviczekin, Marko Todoroviczekin esan nahi dut. Zer egiteko gauza den orain Bilbao Basket. Pozgarria, biak alkarrekin ikustea bapatean. Pertsonala jaurtitzera zijoanean egin duela, iruditu zait. Mumbruk. Bai, jaurtiketak izango dira, Kuzminskantzat. Bigarrena du, bigarren pertsonala da du. Hor da jokaldia errepikatuta. Mumbruk. 8 puntu orain arte, 8ko balorazioa. Bi personal. 4 errebote asistentzia bat, Mumbruk. Kuzminskasek 6. puntua du. Hau ere bai. Granger dago 11ekin eta 7ekin Kuzminskas. Bertans eta orain bai, presioa ondo gainditu dute hor. Bertansek eta Kulomek. Mumbrú. Marko biztu defentsan, Kulomek ez dauka hor biderik. Marko Todorovic Germanen kontra. Itxura, eta ni egin dio baloiak. Bertan zaurkitu du, ona, oso ona, Uztaipeti pasa eta ezkerrarekin berriro bueltan ekarri baloia. Taulan lagunduta barrura sartzeko, sarea ikutu, baina barrukaldetik, Germanek irukoa. Ez, txarra, ustela. Hor mutikoarena, Bai, Kolom zeon kanpoan. Markovic Kolomek. Zur, jokatu du Markovicek, baloia beraz, oraindik 13 segundu berdea izango da. Germán Gabriel, ondo Kolom, ederki Williams. Era bakarri joango alda. Kolomek irukoa du, ez, errebotea zuria da, Williams, txapela, epini dio Vázquezek. Basileia esek irukoa. Ez da hau ere, errebotea Kulomek, erotuta dago partidua pertsonala Basileia disek.
Bai, normalean mugimendu horiek beti pitatzen dira, ez? Kontraraso garbia, egiteko prest Bilbo Basket, atzetikan gaindituta gainaz Basileiadiz, eta hor atzetikan ikutu egin dio, bai. Falta hor... Txapela, Vázquezen txapela. Txapela, galalta. Artista da horretan noski. Fran Vázquez. Kolomek bai. Kolomek 4 puntu sartu ditu. Orain arte. 3 bat sartu du. Bigarrena ez, errebotea Markok. Bera, sartu dela bai. 31 eta 29, Josean esan duzu, ez da partidua oso pareko, oso... Bai. Gertukoa, hurbilekoa izango dela markagailuan. Errespeto handia diote alkerri, ez? Momentu honetan ikusita gainaz nola jokatzen ari diren, partida 75 puntu kopuru urtan joango da segurazko. Eta hor, aukera izango du, Bilbo Basketek aurre egiteko partiari. Zergatik ez pentsa hori. Oso ondo, atera dute hor baloia Unicajakoek, azken jokaldi horretan, baina deigarria da, purrustada egin dio Suárezek. Ez dela atzeraka, Kolomek irukoa egiteko modua dauka. Ez, laburra oso. Eta orain Markovic. Mumbru dauka aurrean. Suárez ere hurbildu da, esan nahi du lehengo jokaldian, purrustada egin dio Suárezek Basileiadiz, eta Basileiadiz, kantxan esan dio, isildu. Atzamarra Espainietara eraman da. Kuzminskas, ez, errebotea zuria da, errebotea Kolomena da. Pertsonala Vázquezek. Falta interesgarria, bonus. Ez du irteterik, bai. Bai, bonusean sartuta dago, hor ikusita gainaz nola zetorren Kino Kolon, kontraraso antolatzea, bi jaurtiketa libre lortu ditu. Utsartea kantxan, 33 Unicajak, 29 Bilbao Basketek. Bita 35 falta da lehenengo zatia bukatzeko, 33 Unicajak, 29 Bilbao Basketek eta jaurtiketak izango ditu Kolomek. Erasoan, eskastxo lehenengo zati honetan, defentsan berriz lan ona egiten ari da Bilbao Basket. Bai, bat nator horrekin, ez? Ikusita nolako apustu egin duen 3,marratikan eta ze porzentai txarra daraman orain arte Bilbao Basketek, indikan buru belarri dago sartuta partidan, ez? Horrek ere islatzen du, Unicaja, ez da bilera hain fin, ez? Normalean 3,marratikan askotan irabazten ditu partidak Bilbao Basketek eta fideltasunez ari da jokatzen, ez? Orain arte lortu du Koparako sailkapena Endesa Ligan horrela jokatuz eta gaur ere joko berdina erabiltzen ari da. Horba, orain jaurtiketa libreak, zuk esan bezala, bonusean dagoeneko Unicaja eta beraz hemendik aurrera, pertsonalak jaurti egingo dituzte zuriek. Tomas, Suárez. Eta zonakako defensa bat 3 batekoa eta hor ez dakit uste gabean ez duten duen harrapatu Unicaja, Basileiadiz. Esan nahi dut oso ondo egindako defensaz den oraingoa ere bai, bertan Semendator Kolom, hortxe ederra kontrarazoa. Ni gogoan daukadala lehenengoa izango da. Ni gogoan daukadan lehenengo kontrarazoa da eta berdindu egin du partidua Bilbao Basketek. Defensa izugarri hona egin duen, aiz eta... Bai, normalean zonakako defensa honek bat 3 batekoa behartzen du, ez? Ondoko marratikan egiteko jaurtiketa, baina balantzea espalimazu ondo zaintzen geho aukera izaten duzu kontrarasoa jokatzeko. Da orain ondo mugitu dute, Unicajakoek berriro ere. Azkenean Kuzminskas aurkitu dutean behekaldean eta Marko Todorovicek pertsonala egin dio. Lehenengoan agian uste gabean harrapatzen duzu, baina bigarrenean horrelako jokalariak eta ezagutuz gainaz Joan Plaza nolako teknikoa den, ez? Ia lotuta izaten ditu, ez? Aukera guztiak, defensa guztiak, eta hor patxataz jokatu dute, bigarren aldian bat 3 bateko zonaren aurka. 3 puntuko jokaldia egin du Kuzminskasek eta 10 puntu sartu ditu dagoeneko. Mumbru, Lituaniakoaren kontra, labandu eginda, itxura batean. Kolom, Ranger du defentsan, lapurtu egin diote baloia, Kuzminskas, bera bakarrik. Goitik bera. Williams,
Eta Kolom. Lehen Kolomek pertsonal eskatu du. Epailari begiratua bakarrik, egin dio. Baina... Marko Todorovic eta Mumbrú. Eutsi beharra du. Todorovic, ara, nola zabaldu duen. Bere lekua, ezta? Horre, uztaira errazago hurbiltzeko. Kalitatea dauka gizonak, Marko Todorovicek. Talentua. Erraz jokatzen du saskibaloian. Berriz ere buruz kokatu da Bilbao Basketen defensa, ez? Ikusita defensa aldakorrak zerbait gehiago ematen diotela. Nondik etorri da txapel hori, Basileiadis. Baina... Pena galanta. Txapela bakarrik jartzea ez da nahikoa, ikusita... Noa junden baloia gero. Bai. Hala ere, zindarrarekin, joan da. Mumbrú Kuzmiskasen kontra. Gorputza atzera, jaurtita sartu, ondo. Ze ondo jokatzen duen horrela. Amarna punturekin daude Todorovic eta Mumbrú. 14-ko balorazioak dituzte. Gran Jarri baloiak ies egin dio. Gero Mumbrú pertsonala nik uste gertu ikusi duela hor baloia lapurtzeko aukera. Eta hirugarrena da, Ez dakit pitatzeko moduko zen hori baina. Baina ikuste hor Mumbruk ikusi duela baloia etzegoela kontrolpean, etzeukatela kontrolpean, ies egin diola baloiak hor Gran Jarri. Gero 3 segundu izango ditu oraindik, 3 segundu pasa izango ditu Bilbao Basketek beste eraso bat egiteko. Bere buruarekin hasarri Mumbrú. Jaurtiketa librea Kuzmiskasek eta gero 3 segundu pasatxo. Bai, sartu egin du. Baita hau ere aldaketak orain. Defentsarako noski Markovic ipiniko du. Laguntza emateko lehenengo baloia ateratzeko orduan. Hor da Kolom. 3 segundu. Kuzmiskasen kontra. Jaurti hirukoa. Ez da sartu. Ondo egindako jokaldia zen, baina ez da sartu. Bukatu da. Lehenengo zatia Errege Kopan gaude. Errege Kopan, Unicaja eta Bilbao Basket. Aurrez aurre, final laurdenak dira. Lehenengo zatia bukatu denean, 41 Unicajak, Bilbao Basketek. 37, 4 behetik dira. Bilbotarrak, Josan. Bai, eta ikusitan nola dagoen partean, ikuste ondo jokatu duela Bilbao Basketek, ez? Tensioa handiko partida ikusten ari gera, dana irekia barendikan, Unicaja pentsatzen nuen momentu batean ies egiteko aukera batzukala, baina ez du lortu eta Bilbao Basketek mantentzen dio, ez? Neiko gertu markagailuan eta bigarren zatiari begira, ez? Geldituko da guztia. Atsedenaldia Gran Canaria arenan, gero arte laizter izango gara zuekin. Defensa, baina hala ere, Tulsonek 3-2 jaurtiketetan, 6-35 jaurtiketa horietan eta beraz 6. puntua. Raúl, Raúlek ere badaukan taldeari behar duena ematerik. Zer da hori? Baloia Unicajako entzada. Eta Raúl laguntza eske. Trap bat egin diote, bea bakarri sartu da, ez? Lehen aipatu dut, Unicajak bote asko egiten badituzu, 2-bateko defensa egitea joaten direla. Jokalari altua ditu, begira hemen, ez? Markovic eta Caleb Green joan dira, ez? 2 metroko jokalariak, Raúl López txikia gelditu da, ez du ikusi ezer eta baloia galdu dintu. Markovic eta Suárez. Tulson, bertan du atzetik. Batken laguntzan, ondo orain. Hor, hankan ez aldu jo. Markovicen hankan ez aldu garbi jo. Zer da? Erbelen falta 3 jaurtiketa libre izango dira bai. Bai. Hau da momentu larria, ez? Arriskutsua. Horregatik. Bai, 3. laurdenean normalean Unicajak asko estutzen du bere defensa eta hor lortzen du, ez? Lasaitasun pixka bat, aldea markagailuan. Eta orain bai jokatu beharko du Bilbao Basketek zentzudun, ez? Irakurketa ona eginez. Bai, orain arte ez dute. Saskiratzerik lortu, Greenek 2-2 eta 3. dauka. Oraindik ere, 10 puntura joan daiteke. Begira, 10 puntura joan daiteke. 6-0 partzialarekin. Unicaja. Raúl López. Raúl Lópezek ere erakutsi behar du artista dela jakin badakigu, behar bada fizikoki ez dago hain ondo,
Sevillan ere ez zuen partidu handirik jokatu. Mumbrú, keinua. Bertan, Sirukoa da bertan zena. Barruan zegoena atera eginda, suerte apurba behar izaten da batzutan. Bai, ala ere ondo jokatu du hor. Utxartea zitu Alonsok. 50-40, biko eman dut eta 49, Unicajak, 37 Bilbao Basketek. Unicajak 49, Bilbao Basketek 37, karnabaletan bai. Hemen Las Palmasen oraindik karnabaletan daude, datorren larun batean bukatuko dira. Baina ez dago festarako momentu honetan Bilbao Basket. Izan ere 8-0 partziala sartu dio Unicajak 3. laurdena hasi denean. Baloi bat trapa bat egin diote lehengo Raul Lopezi, gero Herbelek hiruko pertsonal bat ere egin du. Josan, zuk aipatu duzu, 3. laurdenak noski askotan erabakigarriak dira eta beste itxura batekin atera da kantxara gizon honen taldea, plazaren taldea. Bai, plazak badaki ez, noiz estutu, noiz arriskatu. Egia da, filosofia berdinarekin jokatzen ari dela denbora aldi guztia, baino beak badakite ez, nola dagoen aurkaria, zezailtasuna dituen eta horregatik egiten dute presioa eta zaildu ez, aurkariaren erasoaldia eta hemen bai, zailtasuna dituela orain Bilbo Basketek. Tulsonen pertsonala izan da, Mumbrú eta Raul López. Ea ba, bertan sekirukoa du, barrura! Bertansek sartu egin du irukoa. Bazen garaia, pentsatuko dute Bilbao Basketzaleek noski. Komeni da eta ez dadila markagailuan oso urrun joan. Herbelena da pertsonala. Ez dadila joan Unicaja, ze Unicajak esmartmentua badauka. Beste plazak esan du, igaz etxean galdu genuen. Gogoan izango duzu, Kopa igaz Malagan jokatu zen. Lehenengo partiduak Airen kontra galdu zuten. Eta ikasi genuen. Ondo Raul López, baloia lapurtu egin du, Markovic. Ez da sartuko, baloia ala ere, ez ba. Nik uste epaileak ez daude konforme. Bai, Perea epaileak alde batera agindu du eta Martin Bertranek bestera. Ba, azkenean Martin Bertranek eman egin dio, bereari laguntzaileari hor erabakia eta baloia zuria izango da. Baloia Bilbao Basketentzat izango da. 9 behetik oraindik, Mumbrú. Ez ba. Igerri egin dio hor pasea Suárezek. Eta baloia berriro ere Mumbruk ipiniko du jokoan. Kosta egite zaio, lehen ere ikusi dugu beste Dejan Todorovici. Oso ondo egiten dute hori. Unicajakoek, Bertans. Mumbrú. Herbelek, keinua. Pertsonala egin dio Grinek. Ondo jokatu du. Asko presionatzen ari dira Unicajako jokalariak, hor kanpoko lerro hori gain gainean. Eta horregatik aipatzen nuen, ez? Askotan izaten duzu aukera buruz jokatzeko, ez? Desorekak lortzeko. Eta hor oso ondo jokatu du Herbelek. Rauli eman dio baloia Mumbruk, hor dira ba, berriro ere. 3 veteranoak, Raul, Herbel eta Mumbrú. Itxura batean apostu hori da orain, Zitorena. Mumbrú bera bakarrik joango alda, gorantza ez da sartu. Etzen erraza, Etzen erraza, baina Mumbruk bere burua ez du ikusi du eta berak hartu du erabakia. Markovic eta Tulson. Markovicek kanpoan. Azkarrari dira mugitzen orain Unicajakoak, ez du sartuko. Grinek, Todorovicek errebotea. Eta Rauli eman, lortu du ematea azkenean baloia. Baina, bazkeze, goigoian, presioa. Bai. Raulok irukoa du, ez. Errebotea Herbelen eskuetara iritsi da, ez du jaurti nahi. Baina eskerrak errebotea luzea izan den oraingoan ere. 6 segundu. Bertan, sarrera, itxura batean sarrera da. Bai, ondo. Letoniako zuziriak, orain barrurantza lan egin, eta noski, kanpotik ezin baldin bada, hor moztu, ez da, eta sarrera egin. Bai, erasoan ondo, eta defensan mugimendu gehiago ikusten dugu Bilbo Basketen, eta horrek ere aukera hobeagoak emango dizkio, ez? Ondo defenditzeko bieta batekoak, laguntzak egiten, aldaketak sarritan, eta bueno, asmatu egin du, baina ondo indako defensa izan da, ez? Horrela jarraitu behar du Bilbo Basketek. Aurten ere larrialdiak pasa ditu.
eta 10 partidu jokatu ondoren kanpoan 5 irabazi ditu. Orduan, bueno, esperantza mantendu inberda oraindik. Buah. Ia jan egin du, ez da? Horre, Raúl López Markovicek keinua ona zen. Munbru aurreko jokaldian zuk esan bezala, Josean, triste zegoen, ondo egindako defentsa, Suarezek mugan jaurti eta sartu egin duelako, baina hiruko jaurtiketetan. Datua 147koa da. 19 jaurti eta 9 sartu. Munbru eta Todorovic, ea ba. Urruntxo oraindik, Usteitik Urruntxo, Bertans, Tulson dauka defentsan, ez dauka lagunik, kanpokaldetik. Raúl, lau segundu, berak jaurti egin behar, ez. Errebotea Marko Todoroviceko ondo, oso ondo Marko Todorovic, erasoko errebote hori hartu, bigarren aukera ipini eta 44. puntua. Bilbao Basketentzat, ekin ez dago beste biderik. Tulson, pertsonala adierazi dute azkenean, nik uste Raúl esango nuke. Bai, Raúlena da eta B kaldean da. Inork ez dauka garbi. Eta arnasari buelta ezin eman da. Bai, partida oso fisikoa doa. Hirugarren laurden hontan asko estutu dira defentsak. Baloia mugitzea asko kostatzen da. Bote bat ematen badezu, badituzu jokalari pare bat gainean. Eta horrek nekea sortzen du, eta hemen ikusten ari gera, ez? Bai alde batean eta bastean arnasestuka daudela jokalariak. Bai, eta berriro ere 10 puntuko tartea, 54 eta 44, esan nahi dut lehen laukoa zen, eta hori gestionatzen ari zen Unicaja, baina tak, jo du kolpea, sortzeta utzeko partzialarekin hirugarren laurdena hasi denean, da horri eusten ari zaio orain. Raúl López, Bertans, ez dago jaurtitzerik, Vázquez dauka eta ezkerraldetik, sarrera, Williams, oso ondo oraingoan, asistentzia bikaina pikatua hor, Bertansek, behetik Williamsi, ondo Williams. Eta azpian sartu dira, Todorovic eta Williams. Bai, nik uste bikote honek tekin izu herri ematen diola taldeari, ez? Errebotea zaintzeko, izutzeko hor bildurtzeko aurkariak, ondo mugitu da, hor, Tomas. Bai, Tomasek dantzari pini du hor Williams. Raúl, konfiantza dauka, Sito Alonsok Raúlekin konfiantza osoa dauka. Zer begira, hirugarren laurdenean minutu tanak eman dizki orain arte. Munbruk hiruko oso urrunetik, barrura! Alex Munbru! Hau ez da negatzen itxura batean. Zenbat bider, sartu dituen urruneko hirukoak, partiduari eta taldeari arnasa ematen dioten hirukoak izaten dira. Granger, hor ez dauka, Williams dauka atzetik eta ezer egiterik irten egin behar, 6 segundu. Baina orain Williamsen kontra. Uruguaikoa keinua, eta sartu, hori da indarra gero. Eta baita determinazioa ere, ez da erdi-erdetik horrela sartzeko. Ez da importa, badagoen, hiru dagoen, hor arresi moduan jarrita, bea indartzu joaten da, eta ondo babesten du gainaz baloia bukatu arte. Bertansek, bigei batekoa Bertansek, ondo, hori ere erabili egin behar du Bilbao Basketen noski, eta erabat aituta, erabat nekatuta Raúl López bere lanak eginda, atzeen hartzera, Kulon berriro ere, jokora. Markagailuari begiratu, Munbru. Eta bigei batekoa gehigarria egingo du. Tulson azarre, beak zailtasuna ditu, Bertans defenditzeko, egia da, erasoko jokoan oso trebea dela, baina defensan zailtasuna dituela, eta momentu hontan Joan Plazak erabaki du, defensa gehiago behar dula, eta horregatik kantxaratu du Stefansson. Bai, baina begira, zer rosterra, ez da? Stefansson orain, Grangerrek hirukoa, zer da hori, Grangerrek azken 7 partidutan lortu du 20ko balorazioa edo gehiago. Begira, gaur ere egiten ari den partidua. Bai. 16 puntu sartu ditu, 18ko balorazioa dauka oraingoz, baina baloi bat lapurtu edo rekuperatu, asistentzia bat ere eman du, 2 errebote ere bai, eta ez hori bakarrik, horiek zenbakiak dira, baina berak kantxan dagoenean, taldeak, aginte makila hartu eta taldeak berak nahi duen jokua egiten du eta bat du, erasoan jarioa eta defentsan intentsidadeak izan honek.
Ari dira begira hirukoa zen edo bikoa, hirukoa garbia, ez ikusi dugu hemen errepikapenean. Hor daude. 58 eta 52 da markagailuan. 71 garrena, beraz hirukoa eman dute bai. Josani galdetzea nahikoa da, ez da, Josan? Ai, galdu egin du hor Williamsek, esku biguin-biguinak hor Williamsek. Boloia kantxan ipintzeko laguntzera ondo etorri da, baina gero ondo Williams hor. Baina errebotea ala ere, hiru gizon eta Vázquezek jaso du. Ba, momentu kritikoa da hau, momentu kritikoa da. Hirugarren laurdenean hobeto ari da jokatzen eta Unicaja. Tomasek keinua, Todorovicek ikutu, 2 segundu bakarra, urrunekoa, ez. Hori harrikada zen, baina noski azken segunduan egindakoa. Eta defentsa gainean eukitaga. Mumbrú eta Todorovic, Tomasen kontra. Aleginduko alda hurbiltzen, ez, pasea nahi du. Kolom eta Mumbrú. Etzen erraza hortik Mumbrurentzat. Bere gustoko lekuan zeukan hirukoa, keinua, Vázquez. Oraingoan bai. Ez zegoen ondo kokatuta, Bilbao Basketeko defentsa. Egia esan Mumbrú lurrean gelituta zen bestaldean. Eta ez du barkatzen 11 goitik Unicaja orain. Eta Unicajako zaleak kantuan, aporellos kantuan. Kolom, ez dauka. Esan. Jarraitu enberdu, Bilbao Basketek lanean ikusita gainaz nola dagoen momentu hontan partida, ez? Patxada, prezipitazio gehiagi erabili gabe. Azken segunduan egindakoa, nekatuta erabat gainera orain Bilbao Basket atzera bueltatzeko. Bai. Ez dakipa. 73 eta 52, ekin, eutsi markagailuari. Hori da, Bertansek. Nola? Bertansena? Bertansena, bai, epaileak. Baina hor baloia lapurtuta zeukan, ez? Baloia lapurtuta, geho besoa erabili du eta agian hori zigortu dute, ez? Baina hor bioxamar jokatu du hor Stefansonek eta bai. Esan nahi dute, bazekien Bilbao Basketek onelako momentuak izango zirela gaurko partiduan. Baina eutsi beharra dago, defentsan siniestu eta gero erasoan momentu hobeak etorriko direla. Pentsatu, Granger, bera bakarrik, jaurti, ez da sartuko, errebotea Mumbrú, Kolom, orain Kolom eta Raúl López dira, bi antolatzaileak kantxan orain. Sito Alonso, ari da, Sito Josean ari da, ea tekla nun dagoen, ea bostekoa zein den, ikutu. Bai, eta momentu hontan Bertansek faltaren arazoa dauka. Eta horregatikan bi antolatzaileekin ari da jokatzen, ez? Eta probatzen badakielako gainaz eskarmentu hondiko jokalariak erabili behar ditula baina. Azkenean baloia. Bilbao Basketentzat izango da, 73 eta 52. Bai, Raúl Lópezena izan da, beak ikutu da azken momentuan. Horregatipa. Atzamar puntake. Kolom! Berak bakarri jokaldi egin behar, ez oso behartua. Williams esku bakar batez, ezin, Golubovic eta... Baina jaurtiketa guztiak dira orain behartuak. Ez dago jaurtiketa erraz bat ere ere. Bat bera ere. Nekean, nabaritzen da bain. Bai, igarri egiten da asko. Thomas eta Stefansson. Herbelekin gelitu da Stefansson orain. 2 segundu jaurti egin behar. Ez da sartuko errebatea Kulanek. Mumbrú dauka alde batean, Herbel bestaldean. Ez, hor ez dago biderik. Ondo itxita dago hor dagoeneko. Raúlek irukoa! Barrura! Behartuen bai. Berak ere putz egin du, Bai, lasaitu hartu du Raúlek, berak. Haze pakea, pentsatuko zuen. Lehenengoa data, lau alegin egin ditu Raúl Lópezek irukoetan, eta bat sartu. Granger, Suárez eta Stefansson, hau ere irukoa da. Bai, bakarri zegoen. Bai, horregatik bat. Bai, ondo mugitzen du Unicaja bere baloia. Bere aukera guztiak badakizkite nun dauden. Eta Bilbao Basketek nekea eta zailtasuna ditu ondo iristeko defensa. Ondo berriro ere Raúl López.
Berriz ere Raulek urrunetik egindako jaurtik eta barkatuko diazu. Bai. Josean, baina zuzeneko 10 segundu agintzen biaba. du. Hor da Stefansson, orain Raulek pertsonala. Nekatuta zegoen joan egintzaio. Bueno, ez da txarra, indikan 6 segundu gelditzen dira, beste erasoaldi bat antolatzeko. Jaurtiketak Stefanssonek izango ditu. Beraz, Stefanssonek orain arte hiruko bat sartu du lehen bakarrik han liberatuta aske gelditu den hartan egin duena. Ba begira, Tulson kendu eta Stefansson ipinita Bilbao Basketen zoritxarrerako, baina uste du plazak asmatu egin duela. Stefanssonek bigarren jaurtiketa librea ere bai. Eta lehen esandakoa 10 diferentzia. Laguntza behar du hor. Baloia jokoan ipintzeko Munbruk. Nori emango dio ba. Azkenean Kolomi. 4 segundu oraindik. Kolon badoa barruraino. Williams aurkitu du. Pertsonala da, ez da? Bai, bi jaurtiketa libre izango da. Ondo, Kino Kolom. Hori da. Bai. Gutxienez jaurtiketa libreak izango ditu eta 6 segunduko tarte horri atera dio etekina Bilbao Basketek. Williams sartzen baditu noski jaurtiketa libreak. Pena da, horrematen du denbora zeukala bikoa sartu ez da eta gehigarria egiteko. Bai, ondo joan da hor Kino Kolom. Bai, esan nahi dute rotazioa ere laburragoa eukitzeak noski hori ere badu. Titular edo minutu asko jokatzen ari direna, nekatuagoa daude. Endesa ligako liderra da, Unicaja eta ez da kasualitatez. Bai, sendoa da, talde sendoa da. Denboraldi guztian erakutsi du Euroligan, top 16 egin du Kale, hori ere egia da, baina bestela orain arte txapelak entzeko moduko denboraldiari da egiten plazaren taldea. Williamsek bigarrena ez. Segundu bat, baina gutxiago ez dut uste horre. Denbora askorik izango dutenik. Hala ere Todorovic Marko ipini du jokoan Sito Alonso. Golubovic gordetzeko. Grantxerrek jaurtiketa egin. Ez. Bukatu da. 3. laurdena. 78. Unicajak 59. Bilbao Basketek. Beraz, 9 behetik dira bilbotarrak. 10 minutu falta dira partidua bukatzeko errege kopa dau. Kanaria handian Las Palmasen Bilbao Basket eta Unicaja aurrez aurre. Laugarrena, Endesaligako laugarrena, liderraren kontra. Unicajaren kontra. Eta orain arte plazaren taldea nagusi. Lehenengo laurdena bukatu denean, 4 behetik Bilbao Basket. Atzen aldian ere bai, 12 behetik ere egon dira, orain 9 behetik. Baina konfidantza izan beharra dago, fedea izan beharra dago Bilbao Basketekin, aurten batez ere, ez dute amore ematen, sekula ez dute amore ematen, eta gaina lehiakorrak dira oso, Josan. Bai, eta horrelako partidu baten aurrean, ezin dezu ez ipurdi altxa, ez besoa jatxi, ez, amore ematen badezu, badakizu nolako zigorra jasoko dezuen. Eta, bueno, zure lana betetzen badezu, beti partidan sartuta egoteko aukera izaten da, eta nik uste dut hori izango dela helburua, ez? Egia da, lehenengo laurdenean 4 puntugatik irabazi duela Unicajak, bigarren laurdenean berdinketa, eta orain 5 puntugatik agindu duela Unicajak, ez? 9 punturen aldea horregatik handa, baina hala ere saiatu inberdu Bilbao Basketek eta jarraitu. Eta begira zer egin duen horre? Raul Lópezek indartsu sartu da, bera sarrera eginez barruraino, naiz eta berak asmatu ez, Williams zeukan laguntzeko. Stefansson, bikoa. Ez. Eta baloia kanpora suerte apur batekin berriro ere Unicajakoak. Egia da, olako baloietan, suerte puntu hori badaukatela. Konzmiskaz, sartu egingo da. Bai, Raul Lópezekin geldituta zen, hala iruditu zait behintzat. Eta noski, altuera diferentzia handia da. Grantxerren kontra, Raul López, Bertans, irukoa da, barrura, iru, Bertans! Bai, eta berriz ere hor da, ez? Bai, hor txatipa. Iruko jaurtiketaren portzentaia txukuntzen bada pixka bat, aukera izango du Bilbao Basketek gertu jarraitzeko markagailuan.
Defentsa bat behar dute orain. Kuzminskas eta Thomas, honek ere irukoa du. Jesus, zer da hori, ene bada. Ene bada. Irukoari begiratzen baldin badiogu, iruko jaurtiketei. Markovicek bat sartu du, Tulsenek 2 egin ditu, Grangerrek 4, bostetik 4 sartu ditu, irukoak. Bertans, falta egin diote. Baina, antza, Sito Alonsok aldatu du agindua, Orain ez dagoen beste iruko jaurtiketa, orain barneraketak edo sarrerak gehiago ari gara ikusten. Bai, normala, produzio aldetikan gainaz nik uste dut interesatzen zaiola, ikusita gainaz nola dagoen partida, markagailuan ez dago hainbesteko alderik, eta saiatu ezkero, barnekaldiak egiten, Unikajak ere faltak egingo ditu, marra hortara joaten bazea eta bonusean sartzen badezu aurkaria aukera gehiago izaten dira, estutzeko markagailua eta, Unikaja ere ikusita azkeneko 6 egunetan 3 talde Euskaldunaren aurka jokatzeko aukera izan du, eta nik uste dut hau dela, bere partiduriko berena orain arte, eta, beherakadak izango ditu oraindik nik uste dut Unikajak. Bai, Euroligan irabazi egin zion Baskoniak etxean, Buesan, gero Gipuzkoa Basketek kale egin zuen Ilunben, orduan 2 jaurtiketa 2 iruko sartu zituen garrantzitsuak Basileiadisek, eta gaur orain berriz Bilbao Basketen kontra Raulek egin du pertsonala. Datu bat, lehenengo 3 laurdenei begiratu ezkero, 23 minutu jokatu ditu Todorovicek, 26 jokatu ditu Alex Mumbruk. Bertansek ere 22. 3. laurdenean, 3. laurdenean arte, esan nahi dut. Bai, Sito Alonso bere jokalario berenak ari da erabiltzen, erre arte aukera izaten bada, gaur badakizu, irabazten badezu, jarraitzen duzu, eta bestela etxera, etxerako buelta inork ez du hartu nahi lehenengo partidan, eta horregatikan ari dira saiatzen, oraindikan aukerarekin dago, 8 minutu gelditzen dira, eta oraindik ez dago, hainbesteko tartea, zentzudun jokatzen badu Bilbao Basketek aukerak izango ditu. Bai, atzera begiratu ezkero, Gasteizen jokatutako kopan, 2008ko hartan, Bartzelonari irabazi egin zion, eta gero finale erdietan jokatu zuen, orduan Tauren kontra. Gero besteetan, berriro ere Caja Laboralek, berriro ere urrengoan Madrilen Caja Laboralek, Basileiadiseko 11 puntu egin arren, eta Herbalife. Azkenengoz, Herbalifek egurra eman zion Gasteizen, gogoan izango dute Bilbao Basket zaleek. 5. jarduna du beraz, kopan, 75 eta 75. Pertsonala Thomasena dela esango nuke. Bai, 7 eta 22, 10 puntu, eta biziberritu egin nahi du taldea berriro ere Sito Alonso, Kantiusic eta Marko Todorovic orain. Bai, eta aldi berean lortzen duen erritmo aldaketaren bat, Unikaja oso eroso ikusten dugu, martxa hontan, menpean hartuta dauka, partida kontrolpean, eta erritmoa zerbait bizitzen bada gehiago sufritzen du, baina horrela auker izaten du ondo kokatzeko bere defentsa eta inposatzeko bere indar guztia, hor jokatzen bai duzu transizioan eta kontrarasoan eta azkarrago zaitasun gehiago izaten ditu talde berdeak. Thomas, ez du jaurti nahi. Baina lehen berriro ere Kolom sarrera egiten saiatu da eta baloia lapurtu egin diote. Golubovicek ez, errebotea Kolomek. Lagun bat falta zaio, aurkituko du bai, atzetik dator eta Raul López. Beraz, 2 txikiak eta Andiusic jaurtitzeko, urrunetik jaurtitzeko. Kolom, Grangerren kontra. Raulek bikoa, bai, ondo. Eta? Erasoan falta edo zer gertatu da, Bai, Suarezi ez da, kontu zibiltzeko Flopina, edo keinua egin duela, ala iruditu zaitu dintzat. Zerbait esan du. Izango zen, Stefansson, ez! Bazketek ikutu, errebotea hor, Markok eta pertsonala Stefanssonek. Zer den borroka egin beharra, Bai, baina zer den borroka egin beharra, baina ez dugu beste irterarik, hause da bidea. Hause da bidea, eta esperantza izan, norbera bere lana ondo eginezkero, aurkariak ere utxe ingo duela momentu batean, ez da? Horregatik Jotake irabazi arte, hemen kantuan orain Bilbao Basket zaleak.
Bai, Mumbru egia eta izoinez. Kolom. Egia izoinezkeo ikusten dugu, ez? Unikajak aukera gehiago dituela. Minutua banatzeko eta hobeto iristeko partidaren bukaerara, baino, bueno, hor ere nabaritzen da nekea eta hortan saiatu behar du Bilbao Basketek. Kolomek irukoa, Raul López pozik. Dantzan, garrantzitsua izan daitekelako, berriro ere 5 puntura ipini dira eta Bilbao Basketekoak 75, Unikajak Bilbao Basketek 70 utxartea. Sei minutu eta 12 segundu falta dira. Partidua bukatzeko 5 behetik dago Bilbao Basket, baina bizirik dirau. Eta Mumbruk hause esaten zidan goizean. Helburua partiduaren azken minutura irabazteko aukerakin iristea da. Lortzen ari dira, orain arte. Ikusita gaineaz nola jokatzen ari den, ez? Egia da, iruko marrako porcentaiak, iruko jaurtiketako porcentaiak pixkanaka hobetzen ari direla, ez? 94, ez dago gaizki, zuzentzen pixkanaka. Zerbait gehiago hobetzen badu, are eta hobeto izango da, ez? Baina, bueno, lehenengo partidan ere aukera izan dago, ez? Valentzia hurbildu egin zaio Barcelonari eta astuesunak pasa ditu talde kataluniarrak eta zergatik ez pentsa, ez? Unikajak ere, zailtasunak izango dituela hemendik aurrera. Horba, huts egin du iruko jaurtiketa horretan Grangerrek eta orain berriro erasoa zurientza da, bilbotarrentza da. Kolom, Mumbru eta pertsonala. Pertsonala egin dio hor Suarezek. Ezin du, Mumbrurekin, ezin du. Bai. Honekin bonusean sartuta Unikaja, bai. Kolom eta Mumbru berriz ere. Kolom. Gogoan izan Raul López ere antolatzaile lanak egiten ari dela. Marko Todorovic bigizon gainean, hortik irten egin beharko du. Laburtxo gelditu zaio, lortu du irtetea. Baina gero laburtxo gelditu zaio hor Gakoa. Gako txikia izan da. Pena, bestela 3 puntura ipiniko zen eta. Bilbao Basket, Granger. Momentu erabaki horra hor. Todorovicek orain artea katxik gabe jokatu du, baino. Stefansson, haze partidu egiten ari den Tulsonen lekuan ipini duenetik plazak. Gogoan izan, Herbel eta Mumbru eta Raul liga irabazitakoa direla plazaren agindupean. 2007ko orduan Real Madrilen. Pertsonala egin diote, Kolomi. Ari da gero, Bilbao Basket, ekin eman da eman, arraunean. Hor lurrertzera iritsi arte gutxienez. Gero iritsi eta irabaztea izaten da kontua. Unikajaren 5. falta, laurden hontan, hemendik aurrea 5 minutu gelditzen diren momentuan, jaurtiketa libreak izango dira, falta guztietan, ez? Bilbao Basketentzat argudio moduan edo taktikoki erabiltzeko aukera izango du, ez? Espaldimada ezer irteten sisteman bidez, barnekaldi batekin, lortzen dezuen faltaren bat, eta, gutxienez, horrek ere aukera emango dio, beste aukera bat. 5 puntuko partidua, Bilokaldiko partidua beraz, Andiosis defensan orain, Markovicen defensan, Stefansson. Eta Markovic berriro ere, Vázquez goian laguntzen, 8 segundu. Suarez, pertsonala omen da. Ze Marko Todorovic ez dago konforme? Todorovicena da, bai. Eta noski orain erabaki... Nunda hor pertsonala, Josean? Ez zirudien, agian albotikan erabaki du hor ikusi du epaileak zerbait bultza egin diola eta desorekatu egin duela, baina bestela ies egin dio garbi gaineaz Carlos Suarezi eskuartetik baloia, bai. Bai, niri ez zaitiru ditu. Dena den, Suarez ere partidua. Kuzmiskaseko 25ko valorazioa dauka. Ez gara konturatu ere egileia, beti bezala. Beti bezala, isil-isilik horrek. Hoi da, isil-isilik, serio betik. Eta eserita dago, momentu honetan. 7 betik, Bilbao Basket, Kolom, Andjusic. Ez, hor galdu egin dute baloia eta utxartea eskatuko du. Iruditzen zait, Sito Alonsok. Tulson eta Suarez. Azken erasoetan ez dute asmatu Bilbao Basketekoek, eta naizta defentsan gogor ari diren gero. Puntuak behar dira. Orain, aurrekaldean.
Kanpo kaldera Markovicek irukoa, ez da sartuko. Errebotea itxi beharra dago. Baloia zuria da, baloia Bilbao Basketeko entza da. Ez du sartu Nikajak kontrako partidua da. Eta ez du eskatu ustartea, bestela eskatuta zeukan Sito Alonsok, ez? Badezpadare, baino ikusita lortu duela berriz ere baloia izatea eta aukera hurbiltzeko zertarako ustarte hori. Vázquezen kontra Todorovic. Ez, labur. Ondo itxi dio Vázquezek bidea, bera bakarkako jokaldia egin nahi izan du eta baietz. Sito Alonso, vamos, esan ez, txaloka. Bere jokalariei. Munbru eserita dauka, Ez, barkatu, Herbel eta Williams ditu, bai, Herbel eta Williams ditu eserita. Markovic. Laguntza ematera iritsi da Marko, baina berandu, eta orain utxartea, Sito Alonsok, 81 eta 72, hortxe 5 puntura, 3 ipintzeko aukerakin egon da Bilbao Basket ez du asmatu, eta berdindu egin du laurden hau, 13 orain. Aukera izan du beko zuten. Va a ser 41 no, 41 no, pero mirad. Alex. Mirad, Dino. Raúl. Dino. Marco. Dino rápido, Espina, Vale. Entonces bloqueo directo para Alex, para buscar el tiro con la continuación de Marco. Marco, mírame. Quedan 6 minutos, queda mucho todavía. Iruta hogeita bi, 3 minutu eta 22 segundu falta dira partidua bukatzeko 81 eta 72 eta ez du amore eman nahi, ez dira belemnikatuko ez. Bilbao Basketekoa gogoan izan udan nola zeuden eta ze denboraldia egin duten orain arte ligan. 15 irabazi dituzte eta 6 bakarrik galdu. Eta noski behin kopara etorri ezkero, garaipena nahi. Lehenengo Unikajaren kontra. Ea ba, Raúl. Ez dauka lagunik hor. Munbruk aurkitu du Raúl berriz ere. 10 segundu oraindik. Raúl López. Garbitzeko, berak egingo aldu, sarrera, hor da sarrera. Ez, oso zaila zen hori. Norberaren buruaren bueltan keinu egin, baina ez zeukan lagunik. Eta eskarra, gutxienez jabetza izango duen. Antiusic atxeen altzera, Bertans. Fisiko aldetikan justu xamar ikusten dugu Raúl López, Barnekalde hortan, zinean ikusi dugu horregatik egin du, nola edo ala pase hori. Ez da sartu Bertansena, errebotea Raúlek, zer da hori? Oso ondo, eskerrak antzegoen. Raúl txikiena baina azkarrena. Kolom, bakarrik, ez. Vázquezek, noski, beldurtu egin du. Munbruk irukoa, ez da hau ere, ikutu. 3 alegin eraso honetan, eta ezin sartu. Hortxe dabil, Horra ari da inposatzen, bere fisikoa. Bai, Unikaja oain badirudi, segurua dagoela partidan menpean hartuta alde honekin badirudi, luze jokatzeko aukera izango duela Joan Plazaren taldeak. Oain falta on bat provokatu du hor Suarezek. Munbru gainean zegoelako. Eta aukera izango du, beste 14 segundu luze jokatzeko behar baldin baditu. Suarez eta Munbru, kanpoan da Markovic. 6 segundu. Markovicek laguna aurkitu du, oso urrun Suarez, ikutu bai Uztaia, errebotea Munbruk, Rauli eman dio, Kolom, noski orain azkar jokatu behar duena Bilbao Basketa. Itxi egin dio Suarezek bidea, badoa Kolom, kanpokaldean dauka Munbru. Kolom berriz ere, 10 segundu, sartu bai, ederki barruraino. Ederki barruraino eskatzeraino aurpala zutzi du baloia. Ea ba, azken 2 minutuetan sartu gara. 7 behetik dago Bilbao Basket, baina ikusi izan ditugu horrelako bat baino gehiago saskibaloian noski. Ea ba, Granger. Kanpokaldean, Markovic irukoa da. Utxartea orain Sito Alonsok, bat eta 40 falta denean.
Markovicek bakarrik jaurti du eta 10 puntura berriro ere norgehiagok. Joan Plazari ondo irten zaio, ez ondo irten zaio. Beak ikusi du, bi antolatzaileekin ari zela jokatzen Zito Alonso eta bi antolatzaile kokatu ditu aldi berean. Eta talde harin honekin ondo ari da, ez bukatzen partida Unicaja. Bloqueo para Alex. Zito Alonsoren hitzak. Cuando Alex recibe, vamos a jugar con Latavius, poste bajo. Pero mirad, poste bajo. No, pero pasando a Dainis. Alex, Dainis, poste bajo. Y Dainis, vas a hacer esto, mirad. Para bloquear a Alex y Alex tira. ¿Vale? Creen que jugamos reglas de poste bajo, pero hacemos este bloqueo y llego aquí. ¿Vale? Yes, Bat eta berrogei partidua bukatzeko 10 goitik Unicaja. Norgehiagokaren haseran. Egon da lehenengo minutuetan aurretik Bilbao Basket, baina gero markailuan goitik ipini da Unicaja eta egiari zor hori horrelaxe da. Denbora guztian mendean hartuta izan dute Bilbao Basket, markagailuari dagokionez behintzat. Eta lauko diferentzia lehenengo, gero 10rekoa eta hori gestionatzen ari da Unicaja, talde handiek egiten duten bezala. Liderra da ACB-n Williams. Mumruren bila izango da, Mumbruk hirukoa, ez, errebotea Markovicek. Zaila zen, Eta orain zer, pertsonala? Bai, Kolonek egin du, ez, hor bekaldean, jokaldea gelditzeko. Oen behartuta dago, ez, nahi baldin badu baloia lortu, beste falta bat egitea. Bai. Ea bonusean sartzen de, bai. Ez dago, hori da, ez dago luze jokatzerik. Markovic eta Tulson, bertan ez dauka atzetik. Bigizonen trapa, baina ez, ondo atera dira orain. Granger eta Vázquez, ez daukate presarik. Granger, irabazi egingo du Unicajak. Mumbru, baloiaren atzetik, Granger, 8 segundu. Markovic kanpoan dauka, ez, begira. Galdu egin dute baloia, baina berandutxo ez dakitezten izangoa. Bilbao Basketen jesarlekuko aurpegiak begiratu ezkero, kezkatutako aurpegiak dira. Kolom! Bera bakarrik, Vázquezen kontra, ez. Pertsonala egin dio Vázquezek. Beste bila urtiketa libre izango ditu. Hala ere esan behar dugu, ez, hor ikusita gainaz nolako proposamena, ez, egin duen Zito Alonso azkeneko laurdenean, bi antolatzaile jarrita kantxan gainean, azken momentuan beak erabaki duela, ez, bi antolatzaileekin jokatzea momentu hontan, ez, lau moduan ari da jokatzen Carlos Suárez, eta bi antolatzaileekin oso erraz ari da kudeatzen, ez, partida momentu hontan, gainaz aukera ematen dio Markoviczekin, beko zutonean jokatzeko, Raúl López gainditzeko, parekatzen badabearekin, eta oso eroso ari da jokatzen momentu hontan Malagako taldea. Eta gainera pertsonala egin behar da Zeini eta Tulsoni. Noski horregatik eman diote Tulsoni eman ere baloia. Itxura batean Unicaja izango da. Final aurrekoetan datorren larun batean. Badakizue, Bartzelonak irabazi egin dio Valentziari, 85 eta 80, beraz Barça. Eta Unicaja irabazten ari da orain Bilbao Basketen kontra 85 eta 76. Herbelen aurpegia ikusi dugu, adierazgarria da oso. 55 segundu. Azken momentura arte jokatuko dute bai, Bilbao Basketekoek seguru egon noski. Kolom. Ez. Eta azken momentura arte egingo dute defentsa Unicajakoek ere bai. Bai. Josan, laburtzen aste aldera, ez da, esan nahi dute. Lehenengo laurdenean 3 jaurtiketak. Deigarrian eri hori egin zen. Bai, agian apustu hori izan da, ez? Ikusita gainaz, oain dela, egun gutxiko partida batean, zezaitasunak izan zituen Bilbao Basketek Malagan bertan, ez? Han barneko defensa oso gogorra erabiltzen du Unicajak, eta baloi asko galdu zituen eta aukera asko, ez? Biko jaurtiketetan, agian horregatikan apustua 3 marratikan, ez zaio ondo irten. Egia da, momentu batzuetan lortu egin duela, ez, hurbiltzea, eta gero saiatu egin dela, ez, defensa aldakor batekin, zonakako defensa, hiru batekoa, barkatu,
eta hor lortu dela zerbait gehiago, beti partidan sartuta egon dela, ez, Bilbo Basket. Eta 3. laurdenean erabaki du Unicajak bere defentsarekin, 10 puntuko tarte horrekin 8 eta utzeko partzial horrekin ihes egitea eta kudeatzea markagailua. Eta guain saria jokalari guztietat. Bai, hoxe, Gizon, Sito Alonso, Borg eta Mendiari ere jokatzeko aukera eman die. Borgek ezin berak nahi zuen jaurtiketa bat egin nahi zuen. Esango zuen, ni bat bentsa jaurti behar diat. Kopan, ez da? Ze hauek gazteak dira, egia esan, kopa honekin, badakizue, 10 bat herrialdetara. Irudiak eta Williams ondo azken jokaldi horretan, baina Borg eta gazteak apur bat txundituta zeuden, ez da, Ozabalik, zenbaterainoko jendea, zenbaterainoko kontua. Jokatu dute, segundu batzuk jokatu dute bai Mendiak eta bai Borgek. Plazaren taldeak irabazi du. Unicajak lortu du garaipena, 86. Malagako taldeak 78 Bilbao Basketek. Sekulako denboraldia ari dira egiten bilbotarrak ligan, baina kopan etorri bai eta ondo merezita, baina gaur galdu egia esan Unicajak hobeto jokatu duelako galdu dute. Bai, bat nator horrekin, ez? Hala ere, duintasunez galdu du. Bilbo Basketek ikusita gainaz nola jokatu duen, ez? Azken momentuan sari potoloa lortu du aurten, ez? Kopara iristea ikusita nola zegoen kluba eta taldea, ez? Udara partean, horregatikan txalotzeko partida jokatu du, ez? Honea iristea eta lideraren aurka galtzea. Nik ikusita gainaz nola jokatu duen. Txalotzekoa bai! Bilbao Basketen ibilbidea aurten kopan lehenengo partidua galdu eta etxera egin beharko dute. Eta datorren partidua ligan, gainera, begira, Euskal Derbia izango da, Baskoniaren kontra izango da. Eta gainera Bilbao Basketen itxura batean esponsorra ere babesle nagusi bat gertu daukate. Hurrengo egunetan izango ditugu albiste pozgarriak itxura batean behintzat Bilbao Basketen mesedetan. Gaur, 86 Unicajak, Bilbao Basketek 78 beraz. Lehenengo final aurrekoa, Errege Kopan Bartzelonak eta Unicajak jokatuko dute. Eskerrik asko Josean. Eskerrik asko zuei. Eta zuei danoi, eskerrik asko zuen arretagatik, hurrengo batera arte, agur!